Javi Navarro musikaria gaur kontan gurekin, musika estilo ezberdinak lantzen dituena. Musikaria ez dakite, baina musika zalea behintzat bai, ez? Umetatik gustatu zaizu zuri musika. Azaldu iazu umetan, ze lotura zenukan zuk musikarekin? Bueno, txikitatikan etxen musika entzun da beti asko. Edozer gauza egiteko, amak bazgari egiteko, edozer lan egiteko, nik ikasteko, edozer gauzetako, eta aitak gitarra jo izan du beti. Eta beti asko gustatu da etxean musika, eta beti da nik entzun izan dugu etxen. Zen dira zure musika referenteak, umetan, gaztetan, ze referente zen dituen? Txikian nintzanean, entzuten nun, gurasok entzuten zuten musika, Violeta Parra, Victor Jara eta olako gauzak, eta rock pixkate bai, Dire Straits eta olako gauzak. Eta, gero ja nik aukeratzen hasi nintzanen, jo nintzen, gero eta bilatzen nun musika gero eta gogorragoa, edo, Sepultura, Anestesia, Napalm Death eta olako gauzak. Eta, beti zabalduz pixkat espektroa, beti. Jazz pizkate bai. Musika ez, anitza, musika ezberdina zenuen gustuko. Aukerarik izan altzen nuen musikaren inguruko ikasketarik egiteko? Aukera bai, baina igual alperkeriagatik edo bat zenuen egin. Nahi akademikoki, mundu akademikoarekin ez naiz oso zalea. Baina, beti guztu, nera metxa zen, biodegina jo, teklatu, pianoa gozatzen nuen. Baina gotza oso pereza, irakurtzea, txirula klasean jotzen nuen eta irakurtzea jotzea eske. Nik egiten nuen memoriz ikasi txirula eta jo. Eta horrela jo. Irakurri eta jo, eske ezin nuen. Nekro taldea izan zen, zure musika gintzan lehenengo taldea edo esan dezakegu. Nekro taldea, nolako taldea zen? Jo, Alprojan talde bat zen, baina batzen ditut. Hori izan zen lehenengo aldia, laun batek hartu zituen, erosizun gitarra lehenengo, Mikel Izagirre, eta nik nahiko batea erosi genuen gitarra elektrikoa, eta hasi ginen hor lokal batzukela behar, tonto nahiten, eta dauzkego anekdota, baina... Nolako musika egiten zenuten? Hasiera baten bazan, guk deitzen genion death metal tercerbundista, porque zan, zuken ampli bat behar deitzen geniola la tostadora, zuken soinua hola krujiente, eta, pixkat hori, jotze genituen, ez genuen inoiz abesti osorik jo, beti jotzen genuen zatiak, metalikarenak, ezak anestesiaren batema jotzen genuen bai, baina beti zatiak. Ez genukan ez da fundamentu gehiagi, abesti oso bat jotzeko, inoiz. Eta bateria jotzeko aukera? Momentu hortan gitarra jotzen nuen. Gitarra jotzen zenuen, baina gerora bateria jotzen nuen. Bai. Nola ikasten zenuen, bai gitarra jotzen, bateria jotzen, aipatu duzu ez, zure kaxa? Nolako da prozesori, nola ikasten da norbere kaxara bateria jotzen? Zintzia askokin, da gaina, lehenengo urtek, lehenengo aldin hartiko nola gitarra, 13 urte edo izango nituen, baina, akorde klasikoak ikasi, la, mi, ez da egizte, baina denbora asko gauza horrekin bakarrik, aurrera pausik egin gabe, azkenen juten batzea akademiatea edo irakasleon bat hartzen batzu, prozesu askoz azkarrago da ez. Oso mantxo nintzen, baina eta hori, akorde bat ikasteko, akorde berri bat ikasteko, liburuaekin ez dakize erotzen. Eta azkenen irakasle bali daukezu beti nahi ez zuna, nahi eta hau jo eta horrela, da beti daukezu erraztasun asko. Ni adibidez, urte piloa pasan dituen, jotzen lau akorde, putea irekik gabe. Pixka serio hartu zenuen edo zenuten proiektua, izan zen Potentor taldearen proiektua, hor maketa garratzeko aukera ere izan zenuten. Potentor talde hori nolakoa zen? Hor ja zen, hor gertatzen azala, serio hartzen genuen bai, alokairua inbertzen lako eta bestea doin izan. Alokairua ordaindu bat zen, eta ni hartzen nuen, libre neuken zeak momentu guzti juten nintzen jotzea, guatzen dut hori asako jotzen genula,
eta horra asko ikasi genuen, ze hortan, gero maketa esan ez du grabatu genuela, maketa hori grabatu genuen, baina super... medio gutxikin, erabilen un programa zen berez irrati saiok editatzeko, cool edit ezagit funatuko izun, programa da, berez ez da hortako, baina erabili genuen hori, da, bueno, lehenengo esperientzia bezala... Ikasteko balioko du, zerlako proiektu egintzen ikasteko balioko zuten. Eta ez, pixka nola goratzen zu gara iura? Hori, asko jotzen, asako jotzen, eta nire denbora libre guztia, ikasketa aparte eta hola, goatzen naiz, jotzen asako, eta hori izan zen, basea hor egin genuen danok, ez, musikari bezala, hor ikasi genuen asko, ze hor kaina asko sartzen genuen. Ondoren iritsi da bakarkako proiektua. Noiz zara bakitzen dut, nik bakarka lan egin nahi dut? Bueno, gehien bada, beste behin proiektuekin abestik eta hola komposatu izan ditut, baina inoiz ez hola prozesuaren zera guztik, atal guztik nik kontrolatzen, ez? Osea, azkenetan kontrol, nahi nun nik dena egin hasieratik parte neuzken abesti asko erdi egin da hola, baina, karo, bateria jotzen badu gitarra, osea, talde baten, gitarra irakustea eta riffak edo beti pereza gehiago kostatzen da. Gitarrista balin batzea, asko zerresagoa da, tema berri bat egartzea taldeari, eta bateria joletzen batentzako beti da zailixegoa, ber. Ideia hori ez, zure proiektuaren ideia hori nola garatu dezu? Hori, gutxinaka, berez neuken, asmoa atatzeko, grabatzeko nire buru neuzken abestiak eta besti gabe, inongo asmoi gabe, ez, baterrik hori, burundako zuen zerbait ez galtzearren, gatzeko registro mat edo, eta sinitzen abesti batzuk egiten, eta hori ikasten hori estrukturaren eskeletotik hasi da abesti formatu bat egin arte. Eta baliabide gutxirekin, etxean behintzat, ez? Etxean egindako lanak, nola lan egiten da etxean da baliabide gutxirekin? Ingenioa erabiltzen asko, ez? Guatzen naiz, ez neukala ez da ahotsantzako mikroik, eta egiten nuen oitako ordenagailuntzako mikrofonoek nola egiten kaskoak da bolako bat egin. Osea, berez kalitatea, baina hori, azkenen erabili nituen zeakin eta pozik gatu nintzen, porque ustean unasiran txapuza bat atakuzi dute dela, hostia, baina azkenen nahiko pozik gatu nintzen, ez da gauz bat gaur egun orguta azaldu zaketen lehenengo lana, baina bai gustora gatu nintzela oso kutreki egin. Inor lana ez? 2013 urtean egindako lana? Bai, hori da. Ez dakit hor edo 2014 duda auket, baina uste hasi nintzen lanean, igual 6 urte lehenago, baina gutxinaka ez, zatika, baina hartu nun determinazioa egiteko, 2013an. Ez dakinaren zate nola definituko genuke inor lan hori? Lehenengoa bada, nahiko iluna eta gertatzen da igual garai hartan ilun ikusten undana eta katarsi bat bezala gauzirik kanporatzeko zerbait, eta hori izan zen azkenen inorre lehenengo lana, barru neuken iluntasun guzti hori mierda guzti hori atatzeko modu bat. Inor izena, izen artistiko ere Inor Navarro, zergatik izen hau? Komplexua da, porque bai gutxinak alantzen junintzen zea bat, berez, hori, ikusten duzu norbait egiten duela, ez zu joaten ez zu, bateria, ez zu gitarra, zu baxua, ez zuten egiten ez zu. Pixkat mantentzearen urruti hortikan eta ez izateko aurpegirik edo definitzeko egiten nuna, ez? Pixkat pedantea igual izan daiteke, adana jotzen ez zu, produktor, zu eukoizten ez zu pixkat hortikan aldentzeko pixkat. Inor bezala eta nire aurpegi ez daltzeko eta... Oso ondo. Kontatu dugu. Gaur iztoratu dira zute. Gaur aurpegi erakusten ari zara, zure aurpegi ikusten ari gara. Eta zure aurpegi ikustea zen, zure musika ezagutuko dugu, eta hortarako bere musikaren, Inor Navarroren musikaren zatitxo bat entzun eta ikusiko dugu.
Inor Navarroren musika ezagutzen ari gara, asteontako aldizkamila saioan, esan duzu, gaurkoan aurpegi bistan bai, baina hemen daukagun kareta hau ere, ez da kasualitatez ez dugu hemen jarri. Zure lantresna dela ez, esan dezakegu edo? Bueno, nire lantresna kanpora begira ez, ni beti berdina izango naiz, baina nahiago dut ezagutzea hola, nire aurpegekin baino. Nolatan ez? Zergatik erabiltzen duzu kareta hau? Izango zen, pixka kontzeptu izango zen, selfiearen edo garaian, anti-selfie bat bezala. Mundu guztiak nahi du, egon naiz ez daki nun, eta naiz hemen eskiatzen, da selfia eta selfia gora, selfia bera, ni nahi detena, selfieak azkenen hor atzean ez dauka ezer utxik da zerbait da, da zure irudia, leku ezberdinetan, ni nahi deten garrantzia da nire lanari, eta ez nire itxurai edo nire guaitasunai edo nagoen lekuan nagola, nahi detena nire lana hor jarri gakoa, hor jarri xedea, ez? Eta bideoetan eta barretan erabiltzen duzu kareta hau. Bueno, gaur egin dut bat, ikusi daitekena, zela ere noken beste bat, zela beltza bakarrekan pintauta eta zuen hostia ikusten. Jartzen duen da, ikusten da, ikusi zaket, horrela pausu bat. Oso ondo. Karetarena, noiz erabaki zenuen edo? Musika egiten ari zeinen hortan ez, aipatu duzu. Behar hori sentitu zenuela, noiz erabaki zenuen kareta egitea eta erabiltza? Inorre lana, kaleratu horretik, uste egiten nahi nintzela, neukela buruan hori bueltakaz, ez nuen argi ikusten hor, noaino juna enun edo, eta pentsatu nuen, bueno, hemen gertzea, ez lehen behok errekorrido asko edo, bueno, berdin dio, honekin eta honekin aurrera eta horrela okurtu zitetan da, horrela gorra naiz nik, eta txorrada bat iruditu garren, netzako, hori da, zu garrantzia eman diozu. Aipatu dugu lehen, 2013an lehenengo lana, 2015 urtean iritsi zen bigarren lana, ez ezberdintasun dago lehenengo lan hortatik bigarrenera? Bueno, batez ere, ikasi nula desente, ni ez naiz soinu teknikaria, ez naiz ekoizlea ez dauket ideaik ez, baina ikasi nuen asko, nola nahi nuen soinua nola nahi nuen landu, eta oraindik gauza asko gaitu zitzaizkiten, baina dena den, ustez aurreko lana baino landu goatzen bai abestitan, bai kontenuan oso landutako lana izan zara. Zingire izena jartzenen bigarren lan horri, gustura geratu altzara emaitzarekin. Bai, baina igual, detailetxoa daude ez, igual bateriari indarra falta zaio, gauza teknikoak edo esan dezagun ez, medioetan oso medio gehiagi dauzke, eta baina ikasteko aurrera pauso bat eta berez abestikin oso pozik gatu nintzen, berez olako zerbait nahi nuen egin. Beti nahiago izaten duzu, hobeto jo edo, baina, bueno. Aipatu behar da, lehenengo bilan horiek fizikoki etzen dituela kaleratu, hirugarrena gehu aur lana fizikoki kaleratu zenuen, hemen daukagu ez, ja fizikoki kaleratuta. Zergaitik ez, lehenengo biak etzen dituen fizikoki kaleratu, hirugarrena zergatik bai? Bueno, lehenengoa eta bigarrena atean ditula batzu, baina lagunei emateko eta horrela, gutxinez lagunentzako edo ikusteko zer egiten egin nintzen, eta baina, pentsatu nuen, hirugarren honetan, oraindik lan gehiago, ez dakit, bi urte eta erdi pasaitu lanean, kontzeptu guztian, bai azalean, bai abestitan, hitzetan, eta, lan, izan da, agatu naiz, agota, bukatuta geho, baina, ustez, merezizula pixka ja lan borobilago aukita, eta, ez dut ni hostia saldu, baina dauzket oaindikan ale batzun horbaiten nahi badu eresi, 5 euro oso merke dabe. Aipatu zuez, lan guztia zuk egintzen, hasieratik bukaera laino. Hasieratik hasita sorkuntza lan hori, musika sortze hori, letrak sortze hori, gaiak, nolako lana da, nola egiten duzu? Normalean hasten naiz, normalean gitarrarekin.
gitarrarekin, baina, bueno, pixkat pentsatzen bai, bateria, oza, ritmikoki bai, bere, gehien bat igual ritmikoki. Ez dut ezki riffak edo lo que sea, baina ritmikoki izateko nire marka edo dena dako, eta gero hortikan azten naiz, struktura egiten, eta normalen azkeneako uzten ditena hitzak die, zenien hitzetako da, bueno, baina, oain gontan, kurratu dut hainbeste, ez dala... Eta gaiak hitzak, ez? Zer buruz hitz egin nahi izaten duzu abestietan? Hontan adibidez, nago de superaktualidad, adibidez, dena englobatuet geu aur zean, ikusten dut orain nire inguruan eta jendea aurrak akitzen ari da, nire generazioiko jendea, eta ikusten duzu hilo bat dauzket, eta ikusten duzu ze zaila den aur bat, aur sano bat, ez da gaur egun, ez? Dana kontran daukezu, mina gauza telebistako guda kultural bada azkenen hezkuntzarako, eta ikusten duzu aur batekin hizketan hitzezanen, behek daukete ez dakit, begiak irikita, irikita dana ikasteko, gauza hori hortaz pixkat txatzeko, ez? Horrek ezkatzen zaila agian, egoera horrek gaur egun. Kutsatzeko, umeak jolasten ikustea eta nola ikasten duten guzti hori oso garrantzitsua. Gurasoei zuzendutako lana edo? Ez, edozein pertsonari, ez? Azkenen danak izan geha aurrak, dana paseak hortikan, eta pixkat atzen uzten dezunen, pentsatzen duzu, baina aurra zeanen, azkenen, idealizatuta daukegu ez normalean etapa hori ez, baina ustez gerra edo bakoitzaren borroka umetatik hasten da. Sorkuntza prozesua bai, abeste sortu egin behar dira, ondoren grabatu ez? Nola grabatu duzu diskoa? Medioak nahiko kutrak izan dira baineko eskez dauket dola dirua, erosteko mikronak, baina, adibidez dauket nasketarako maila edo ditzen zena, nahiko ona, mikroak nahiko txarrak, baina, hori, saiatzen, ekipo kaskar horretatik, alden honen ateratzen ez. Eta bideoklipa ere egin duzu, bideoklipak egitea ez da, erraza, ez da ontzaren gauberdiko ez dula. Nola moldatu zara bideoklip hori egiteko? Hori, baita denborak, batzen naiz, zingiran atera nunen bideoklipa eskatu nuen anaia egiteko. Bideoklipa dauke eta egintzun gaina beste programa honekin, Movie Maker edo horrekin egintzun, flipatu da gatu nintzen zen. Programak nahiko kutrea, eta zitzaion gauza bat, ni nahi nuna espreski eta gusto hartu nion ordundikan, eta ni hasi nintzen pixka salseatzen programa batekin edo besteakin, eta azkenen da hori historia bat kontatzea bezala, baina beste batzukin, beste idioma, beste hizkuntza baten, bideoak azkenen montatzea divertigarria, sin más. Honen izango dugu bideo hori ikustea eta Inor Navarroren musikarekin gozatzea. Bai, gozatu. Afizioa du, Inor Navarrok musikagintza, afizioa bai, denbora asko kentzen duzun afizioa, ez dure egunerokotasun hortan, ez? Mila gauza egin berzaten dira, familia, lagunak, lana, musikari tartea eskini ez dure kasuan, nola moldatzen zara? Normalen, musika egiten naizen hortan buru belarri, nire denbora libre guztia dedikatzen horta, da, baita esan behar da, beste gauza asko ezin dituzuela egin, ez? Baina, nahi dunak zer lan egin behar dut, da,
Zema demora kentzen dizu musika gintzan? Ba, segun, orain ba oso gutxi, porque orain beste nago ja, hori, esan dizuten bezala, ba, nahiko nekatuta bukatu nuen lana, baina orain nago beste gauza batzukin, baina nagonean grabaketakin edo da, ba, ez dakit zenbat, baina ordu asko. Osea, ordu libre guztik dauzketenak, ba, aprobetxatu. Hortara aprobetxatzen dituzu, musikariek, zu lanak grabatzen dituzula, kontzertua jotze izaten da, musikarien helburuetako bat. Ez da horreza ez, kontzertua jotze hori? Ez, batez ere, bueno, hori, egin beharko nituzkelako adaptazioak edo pentsatu dut, noizbait atera gitarra espainolaekin, bertazan moldaketak egin behar dirala eta ezin duzu... Eta baita ez, porque diska hau nahiko rock edo heavya izango litzake, baina bakarka zuzenean jotzeko beste zea batzuk igual atea barko nituzke, gero folklore egoamerikarrarekin zer ikusi gehiago daukenak eta holako gozak. Ekoizpen lanak egitea ere tokatzen zaizu, zuakarrik egiten duzulako noski. Nolakoa da ekoizpen lan hori, ze garrantzi dauka? Bueno, berez, a ber, jode, nik gustatuko leitzaiake izatea, Rick Rubinek eta honek sonatzea Metallica bezala ez, baina azkenen hori, dauketen mediok dauzke, dauketen teknologia erabilizake, eta soinua da aldezun honen abiatu, eta, nahi dauzet ezagutza mugatua da mundu honetan, baina, gero eta gehiago ikasi, eta alden honen ateratzea dauketen ekipotikan, edo buruan dauketen soinu hori saiatzea lortzea. Eta hori da, eguneroko borroka bat egin ez lortu, baina igual noizbait. Zer erronka daukazu hori galtu behar nizun, aurrera begira, orain behin lan hauek kaleratuta, zure lan hori sarean dago, ikusgai entzungai, ze asmo daukazu orain? Bueno, nire nagusia musika egin, ez? Entzutean badu jendea, asko zoreto, baina, jende askok ez du entzuten, ez du ezagutzen, ez? Baina, ni segiko dut, berez aurreko lana bukatu nunen ideia gabe gatu nintzen, dana erabili nuen, dana, ez? Baina hau egin eta gero, gatzu daizkit ideia asko ezin izan ditutela sartu, edo igual antzekotasun asko linea bat jarraitu nahi nulako, eta pixkat gehiegi aldatzezalako, edo ideia dauzket, eta, beste lan bat aterako eukiezkeo denbora, eta aterako ez, baina... Zure ingurukoek ez, lagunek eta ze esaten duzute egindako lan honen inguruan? Ondo da, hola ez, baina hori da pixkat amonak esaten dizunean, aize guapo zauden ez, berdina. Baina, lagun batzuk bauzketola konfidantza eta esateko, ez da pixka flojoa da. Eta, laguntzen diate bai pixka, zea kritiko hori ez, autokritikoa izan behar da. Ateratzeko gehiago zugandik. Bestela da, oso autokonplazientea da baldin mazea, azkenen eroso tuiten zea, eta pixkat hori kritika bai jasatea oso naha. Positiboa da. Pixkat ez, zure musika oraindik ezagutzen ez duenak zergatik ezagutu behar du? Dalako proposamen oso pertsonala, oin arteko lanak izan dira igual, metal espektro hortikan nahiko gertu edo batzuk esaten dute ez daukala ez dala heavy ni pala hostia, beste batzuk oso iluna dala, eski azkenen entzun beharra daukezu zure iritzia emateko, ez? Ne ustez, iluna bezala, baino komplexua, simplea, ez dakit gauza asko izan diteke. Teknologia berri eskerrak bakarrik egin duzu lan guztia, duela urte batzuk pentsatu ezin izango zen, ez? Bakarrik lan guztia begitea. Berez esperientzia dauken ni grabatzen gauzak, ez dakit, etxean zinta reproduktore batekin, bipletinakoa, da egiten zen olako overguarro batzu, bateria kasiotone batekin, berez bauket esperientzia grabatzen superkutreki, baina badauket. Baina laguntzen dizu, duela urte batzu eske impensablea zen, zu bakarrik lan bat osoa egiteko, eta duela urte batzuk ezinezkoa zen. Aurrera begira etorkizuna musikari gabe imaginatzea aldezu, zure burua? Ez, baina, ez da, ez dakit.
nire oksigenoa bezala, ez? Osea, joder, ez dut imaginatzen, oain beti astero dana o bateria edo gitarra edo abestu edo zer gauza egiten dut, da oain goz gustora nago, baina beste gauza batzu badauzkete, bai. Oso ondoa. Inor Navarro, beste elkarrezketatu guztiak bezala, kate motzen jarriko dugu saioa bukatu aurretik. Inor Navarro bere paperean sartuta kate motzen jartzeko garaia iritsi da. Galdera hauek azkar eta motz ez azkar erantzuteko. Prest? Ondo, bai. Aurrera ba, lehenengoa, musika talde bat. Soundgarden. Abesti bat. Azkar. Bai, jode, naiz batzen nahi. Black Ocean. Iratzargailuan, nola esnatzen zera, zer jotzen dizu? Soinu estridente eta nazkagarri bat. Dutxan, zer abesten duzu? Victor Jara. Kotxean, zer entzuten duzu? Irratia? Zauke kotxe. Ez daukazu kotxeik. Eta bizikletan entorri baitzea? Bai, baina musika ez da jartzen, bestela izuna jartzen ez. Oso ondo. Musika entzuteko, viniloa, kaseta, CDA, MP3a... Beti guztu dugu litzateke alden eta ekipo honenean, baina ni ez nago ituta, ni MP3a eta asko jota CDA. CDA, gehina CDA entzuten da. Mendia ala Hondartza? Mendia. Garagardoa ala Kalimotxoa? Garagardoa. Egunkaria, paperan ala pantailan? Bueno, leheno ohituta egon paperean, baina aspaldi jaztetela paperean irakurtzen. Pantailan beraz. Bai. Umetan, zer izan izenuen? Izan egin nuen, etxek, pintor de brocha gorra. Bai. Lortu du, Lortu zenuen. Bai. Zure ametsa beteta. Bai. Eta azkenekoa, zure proiektuak inor izena ez palu, zer izen izango luke? Bote prontoan, beste izen bat asmatu beharko gaztenio proiektuari, proiektu berri bati. Inortxo. Inortxo. Bai. Oso ondo ba, Inor Navarro eskerrik asko hona etortzagatik, Bai. gure elkarrezketa egiten laguntzagatik. Ni esker. Zorte hon, zure musika proiektuetan. Eta egongo gara, beste batean ere. Bai. Eta zu ikusentzuleok, hauxe izan da, askontako Adiska Mila saioak eman duena, hurrengo astean ere hemen izango gara, beste musikari bat, beste musika talde bat ezagutu asmoz. Bitartean, ondo izan.